Beno, arratsaldeon daizuela guztioi, bai hemen bildutakoei eta baita modu telematikoan saia hau jarraitzen ari zaretenei. Aprilaren 17an izan ohi da preso politikoen nazioarteko eguna eta horren harira auzi honi Euskal Herrian ere neurria hartzeko baliatu nahi dugu saio hau. Horretarako gurekin Rufi Etxeberria, sorturen gatazkaren konponbiderako arduraduna eta Oiana Garmendia, presen batzordeko arduraduna ditugu. Ezer baino lehen eskatu nahi dizuet, gero gehiago sakontzeko aukera izango dugu, baina goeraren argazki bat edo egite aldera, egia da asteroko kontu edo albiste, bihurtu direla presoen gerturatzeak. Oiana, uste duzu, esan daiteke estatuen aldetik politika aldaketa bat egon dela? Bueno, bai, nabaria da, ez? Estatuen aldetik politika aldatzen ari dela, ez? Argi daukagu hala ere, estatuek ez dutela inolako borondaterik presoi, eslari eta deportatuen auziari irtenbide ordenatu eta iraunkor bat emateko, ez? Hori guri dagokigu, orain arte egin dugun bezala, behar horiek provokatzea. Gogoratu behar dugu 2018 arte gutxi gora bera estatuak blokeo egoeran egon direla, ulertu dutelako edo tematuta zeudelako batez ere presoen gaian garaitu eta garaien eskema indartzen. Horren aurrean Euskal Gizartearen mobilizazioari esker, eragile politiko, sozial eta sindikalen arteko adostasun eta akordioan hitzei esker, eta ezker abertzalearen eta kolektiboaren beraren ekarpenei esker blokeo hori haustea lortu dugula, ez? Nolabait esan dezakegu politika edo egoera kriminal eta inhumanoa humanizatzen hasi direla. Baina hori ez da nahikoa eta humanizazio horretatik edo fase horretatik erresoluzioaren fasera igaro behar dugu, ez? Eta horretarako asko dago egiteko. Ezaguna izan da, Frantziarekin izan den interlokuzio zabal bat, herri interlokuzio bat, bere gorabeherekin. Rufi, Espainiaren kasuan antzeko aukerarik izan alda? Bai, gobernu frantziarrarekin 2017ko udazkenean, gutxi gehiago irik izan harremana, nolabait harreman publiko bat irik izan, Ipar Euskal Herriko ordezkaritza eta justizia ministeritzaren artean, eta horren harira, Barisen lan esparrua eratu zen, eta lan esparru horrek zenbait emaitza eman ditu, eta duela gutxi, justizia ministro aldaketa egon denez, justizia ministro berriarekin berrartu da dinamika hori, eta beno, 3 urtez emaitzak eman dituen hildo horrek espero da aurrerantzean ere ematea. Estatu Espainiarri dagokionez, Rajoy PPko gobernu erori zenean, alegia Rajoy erori zenean, ordutik nolabait ematen hasi zan euskal preso politikoekiko aldaketa batez. Lehenik eta bain esan berra dago, Rajoyren erorketa horretan ezker independentistak zer esan handia izan zuela. Alegia, faktore determinante bat izan zela, EH Bilduren jarrera Rajoyren gobernua eror zedinez. Behin PSOEren gobernu eratuta, Pedro Sánchez izan zen, adierazpen esanguratsu batzuk egin zituena, denok ezagutzen ditugunak, zeinetan adierazten zuen, euskal preso politikoekiko beste hildo batei ekiteko disposizioa edo prestutasuna zuela. Egia esateko, lehenengo urte erdian gauza handirik ez zuen egin, eta bigarren hauteskundeak eta gero Podemos eta PSOEren artean eratutako gobernuaz geroztik esan daiteke aldaketa bat egon dela, aldaketa kualitatibo bat egon dela, eta euskal preso politikoekiko beste politika bat aplikatzen ari dela. Egia esateko, hildo horretan aipatu behar dugu gobernua bere kabuz, bere erabakiz, bere hildoa garatzen ari dela. Alegia, Frantziar estatuan, edo Frantziar gobernuarekin gertatutakoa ateratzen badugu, Espainiar estatuan ez dago lan esparrurik. Ez dago presoen gaiaz aritzeko
Madril gobernuarekin mintzaitza publikorik, baina dagoena da azken urte bete luze honetan etengabeko dinamika bat, mugimendu dinamika bat. Horren badira ordea, ez, harremanen batzuk edo, esango du, EH Bilduk Espainiako Kongresuan daraman politikan, behin baino gehiagotan esan du, ez, presoen auzia badela, ardatzetako bat, bere dinamikan, eta horren bueltan, noski, EH Bildu bai da hanka bat neurri batean, ez, Pedro Sánchezen gobernuari edo heltzen diona edo babesten dena. Bueno, agerikoa da, Oianek ere esan du, azken hilabetetan mugimendu ugari ematen ari dela euskal presoekin. Argazkia, dagoen errealitatearen argazkia begiratu besterik ez dago. Eta egia da hori ere kontestu zehaz batetan ematen ari dela. Eta kontestu hori da, Kongresuan EH Bilduk baduela, nolabait, edo nola desateko posizio esanguratsu bat, posizio eraginkor bat. Eta zentzu horretan, euskal presoekiko hamarkada luzetan eraman den hildo horren aldaketa eman dadin, EH Bilduren posizio hori bitarteko importantea da, kontrapeso politiko importantea da, ez, zentzu horretan. Baina egiari zor, Madrilgo gobernua ematen ari den urratsak edo orain artean egiten ari den urratsak legaren barneko urratsa dira. Gogoratu behar da, ematen ari diren neurri nagusienak bi direla. Bata, urrunketaren amaitzea, edo nik esango nuke urrunketa arintzea, gehiengoa ez dago olako Euskal Herrian oraindik, gutxiengoa baizik, urrunketaren arintze bat badago, hori errekonozitu behar dugu jakina, eta badago bigarren pauso bat garrantzitsua dena, eta da, lehenengo graduaren aplikazio sistematikotik preso guztia bigarren gradura pasatzen ari direla. Baina hori berriro diot, legediaren barnean dagoen zerbait da, alegia, erabat baldintzatua zegoen politika bat, salbuespen estrategia baten baitan, presoekiko aplikatzen ari zen politika bat, buelta eman zaio, eta nolabait, dinamika arrunt batetara eraman da. Hori egiteko, gobernu honek, eta esan beharko dugu, akordio politikoren beharrik ez dago, hori egiteko. Eta neurri berean esango nuke, aurrera begira jarrita ere, oraindik aurrez aurre ditugun zenbait korapilo askatzeko, akordio politikorik ez litzatekela beharko, euskal preso politikoi egoera berri honetan aplikatzeko legedi arrunta. Legedi arrunta aplikatzeko behar da akordio politikorik, ez litzateke beharko. Ez genuke dimensio horretako egoera batetara iritsi beharko, zergatik, zen azken finean, erabat bihurrituta, erabat arrazoi politiko zehaz batzuengatik aplikatzen zaialako salbuespeneko politika edo legedi bat euskal preso politikoi. Eta gauza bera esango nuke, behar da akordio politikoat estatu frantziarrean betetzen den, betetako zigorra estatu espainiarrean gehitzeko edo batzeko, ez da akordio politikori behar. Hor, egin behar dena da, transposizio trampati bat zuzendu. Eta hori, noski, zeri erantzuten dio? Erantzuten dio urtetan, euskal preso politikoentzat, estatu espainiarrean eraiki dela neurriko edo ad hoc deitzen den legedi bat. Eta Espainiar gobernuak legedi horren aurren hartu behar du erabaki bat, baina hartu behar du erabaki politiko bat. Eta eratzeko ad hoc lege hori egiteko erabili zen erabaki politiko berbera hartu behar da hori nolabait desegiteko. Bueno, hurrengo tartean behiratuko diegu, aipatu dituzun gai horietako dezenteri, bai nahi dugu ordea ere ikusi azken urteetan garatu diren dinamikak, testu inguruari, berari ere, eta abia puntuan denek gogoan dugun mugarri bat aipatu nahi dut, aietekoa, hamarkada bat pasada, han punta-puntako nazioarteko ordezkaritza bat izan zen adirazpenean, noski etari egindako interpelazio hori hortzen, baina berehala agertzen zen gatazkaren ondorioei konponbidea emateko eskari edo interpelazio hori ere, ez zuen erantzun baikorrik egin izan, eta kitxo, hortxe bukatu zen, bide hori? Bueno, aietez bai, pasadira 10 urte, eta gogoratu behar dugu aieteko konferentzia bera eta aieteko adierazpenak bazuela helburu nagusi bat. Eta helburu nagusi hori izan, Euskal Herrian bake prozesu bat abian jartzea, ezta. Eta bake prozesu hori abian jartzeko deialdi batzuk egin ziren adierazpen horretatik, egin ziren bi nagusiki, hau zeude, baina bi aipatuko ditu nagusiki, bata etari egin zitzaiona eta etak bete zuena,
eta bigarren bat bi estatuei, eta bi estatutako gobernuei, gobernu frantziarrari eta espainiarrari egin zitzaiona, eta bete etzena. Eta ez da bakarrikan ez zutela bete adierazpen horretako deia, eta ez zuten bete ez da ere, eta muzin egin zioten nazioarteko bitartekariek alde batetik etarekin eta bestetik orduko PSOeko gobernuarekin adostutako konpromiso batzuk betetzeari. Eta zehazki adostutako konpromiso horiek ziren gatazkaren ondorioen gaia tratatzeko eta gatazkaren ondorioen gaiari irtenbide bat emateko. Hau da, Aieteko konferentziak eta adierazpena egintzan nazioarteko irizpideak segituz alegia nazioartean gatazka, gurearen pareko gatazkak konpontzeko erabili izan diren tresna bitartekoak edukiak nolabait aplikatuz gurerari, ezta? Baina zerekin arkitu ginen konferentzia horren ondoren bi estatu eta bi gobernuekin zeinak ez zaukaten inolako borondaterik gatazkaren ez bakarrik oinarriari edo zioari, baizik eta gatazkaren ondorio ere konponbide ordenatu bat emateko borondaterikan ez zuten bi gobernuekin arkitu ginen, ez? Eta ez hori bakarra, baizik eta Estatu Espainiarrera begiratzen badugu, Estatu Espainiarreko klase politikoak, Estatu Espainiarreko estamentu ezberdinek, zera klase mediatiko nagusiak apostu bat egin zuen, eta apostu bat egin zuen eskema baten baitan, gaur arte mantentzen duten eskema, eta eskema hori da irabaz eta galtzaileen eskema, ezta? Aieteren ondoren eskema horrekin sartu ziren batzuek, eta horren aurrean, eta horren ondorioz, Aieteko konferentziaren helburua zen bake prozesu hori eraikitzeko aukerak ezindu izan dira Euskal Herrian. Baina horren aurrean Euskal Herrian eredu propio bat garatzen ari da, ezta. Eta eredu propio horretan eragile asko zerikusteko daukate, baina jendarte zibilak ere zerikusteko handia izaten ari da. Eta eredu propio horre badauka oinarri bat, eta da Euskal Herrian elkarbizitza demokratikorako esparru bat eraikitzea. Eta elkarbizitza demokratikorako esparru hori eraikitze bidean, urte hauetan ematen ari diren urratsik nagusienak gatazkaren ondorioan eremuan ematen ari dira. Armagabetze hor dago, preso ningunan egiten ari den lan soziala, iristen ari gana, lortzen ari direna adostasunak, horretenak nolabait egoera berri bat eraikitzen ari da. Baina elkarbizitza demokratikora helduko bagara, bai alabai, presoen, ieslarien, deportatuen aferari irtenbidea eman behar zaio. Ezinbestekoa da, arrazoi politikoengatik preso, ieslari edota deportaturik gabeko esparru bat edo gizarte bat eraikitzea gure herrian. Aiete osteko ez aurrera ez atzera giro horretan, koka dezakegu oiana, 2013an Euskal Preso Politikoen kolektiboak egiten duen hausnarketa eta plazaratzen du publikoki, bide berri bati edo ekinez, sorturen ustez, bide horrek, hausnarketa horrek, zer aukera ireki ditu? Bueno, aurreko konfrontazio armatuko zikloan, kolektiboa gehien bat erresistentzia posiziotan, mugitzen zen, ulertzen zutelako bai estatuen aldetiko eta espetxeetako errepresioari eta oldarraldiei aurre egiteko metodorik edo modurik eraginkorrena zela, ez? Aieten zabaltzen den prozesu politikoarekin, kolektiboak 2013 urtean ere burutu zuen oso baldintza saietan, burutu zuen eztabaida bat, eta hor gogoeta bat partekatu zuen Euskal Gizartearekin, non eurek ere kokatzen ziren horrelako bake prozesu bat, bizikidetza demokratikorako, bide horretan ekarpena egin asmoz. Beste gauza batzuen artean, eta ez soilik gatazkaren ondorioak gainditzeari begira, baizik eta gatazkaren iturburua nolabait gainditzeari begira, horrelako prozesu bat zabaltzen zala, behintzat ikuspegi horretatik, beste kuestio batzuen artean erabaki zuten legalitate penitentziarioa asumitzea eta erabiltzea, nolabait kaleratzeko perspektiba batetik, eta herriarekin batera egin beharreko prozesu bat bezala, Estatu espainolak erantzun zuen errepresioarekin, eta presoen defentsan aritzen zan guztia kriminalizatu nahian, aritu ziren
oso urte gogorrak izan ziren, bai presoentzat, bai euren defentsan, presoen defentsan, edo beste irtenbide adostua eta iraunkor bat lortzeari begira aritzen zen jendearentzat, oso urte latzak, baina bai kolektiboak kolektiboa etzan desbideratu, helburu horietatik, eta nolabait 2013ko eztabaida hori 2017ko eztabaidan eta eztabaida horrek eman zituen erabakietan hezur mamitu zen, ez? Horrek eskaintzen diguna da, estatuek nola blokeatu nahi zuten, ez, prozesu politikoa espetxeetan, eta preso politikoak prozesuaren gatibu hartzen zituzten, kolektiboak jakin izan zuen egoera hori gainditzea eta oztopo guzti horien gainetik gizartearekin batera, ez, eta alde bakartasun horretatik espetxeak ustutzeko eskema berritu bat eta planteamendu eta bide berrietatik arakatzea. Berala galdetuko dizuet, bide horrek emandako emaitzen edo ezinen inguruan ere bai, iheslarien kasua ere ordea aipatu nahiko nuke, Rufi, testu inguru horretan ere emantzelako, Euskal Iheslari Politikoen kolektiboaren urrats bat ere, bide bat ere abiatu zen, zer emaitza eman du bide horrek? Beno, iheslarien kolektiboa, nik esango nuke, lehenagotik hasi zela. Iheslarien kolektiboak, nik esango nuke, Lizarra Garazin koprozesuan garaian eman zuela, hartu zuela, egin zuela auto importante bat, eta orduan hasi zela dinamika berri batekin, ez? Ogan dut, iheslarien kolektiboak Lizarra Garaziko garaian, orduan nazioaraikuntzarako eta konponbide edo normalizazio politikorako aukera bat irik izan, eta aukera horren irakurketa eginaz ekin ziola etxeratze dinamika bati, orduan ekin zion. Geroztik, 2009an Ezker Abertzalearen estrategia aldaketarekin batera, iheslarien kolektiboa berriro ere aurretik hartua zuen ibilbide hori indartzeari edo berrindartzeari ekin zion, alegia etxeratze dinamika horrei modu propioz, alegia era unilateralean, segitzea, jarraipena ematea. Ordutik ona, Lizarra Garaziko garaitikan gaur arte, kasik 200 iheslari itzuli Euskal Herrira, 200 gutxi gora bera 200 bat iheslari itzuli dira. Jakina da, oraindik, noski, danak ez dira Euskal Herriratu, eta oraindik hori denen etxeratzea presoekin batera eta deportatuekin batera helburu izaten jarraitzen du, baina urratze garrantzitsuak eman dira urte hauetan. Eta, Rufi, baduzue kopuru bat edo, une honetan ihes egoeran edo iheslarien kolektibo horren bueltan egon daitekeen jendearen inguruko kopuru bat? Bai, iheslari eta deportatuen kopurua momentu honetan 34 iheslari daude, eta 8 deportatu. Gero, aipatu behar da baitere, 42 lagun horiek bizi duten egoeran zer nolako eragina duen Espainiar epailetzak, kasu honetan entzutegi nazionalak. Zen 42 pertsona horiek Euskal Herritik kanpo munduan zehar barreiatuta bizitzera behartua daude, neurri handi batetan entzutegi nazionalak daraman politikagatik. Batetik, ukatzen duelako bide juridiko bat egiteko informazioa ematea, pertsona horien egoerari dagokionez, eta bigarrengo preskripzioari dagokionez, oso trampati batean, jokabidera bat trampatiarekin, aktuatzen duelako edo jokatzen duelako entzutegi nazionala, kasu bakoitzaren preskripzioak luzatuz. Eta horrekin, noski, egoera betikotu egiten da. Egoera hau, 42 pertsona hauen, edo hauetako askoren egoera betikotu daiteke jokabide maltzur horien ondorioz. Egin dugun kronologiarik eta txiki honetan edo, bada presoi dagokionez, zifrari begiratzen baldin badiogu, EPPK-ko kideen kopuruari, hasi du guaiete bueltan, orduan, 7-8 preso inguru izango ziren, orain 200 pasatxo, hala ere, hor zifraren nabarmena da, oiana, argazkia osatzen haste aldera, ze egoeratan daude
egun euskal preso politikoen kolektiboko kideak? Bueno, zuk ondo aipatu duzu moduan, ez? Orain dela 10 urte 700 preso politiko inguru zeuden, ez? Euskal preso politikoen kolektiboa osatzen dutenak, gaur egun 213, eta zifra, bueno, jaitsi da presoek euren kondenak osorik bete izan dituztelako, ez? Gaur egun dauden 213 kide horietatik 28 estatu frantsesean daude. Estatu frantsesean, balen Rufik aipatu duen moduan, egindako lanari esker, borrokari esker, eta zabaldu zen eszenatokiari esker, presoak, gizonezko presoak gerturatuak izan dira, Lanemezan eta Mont-de-Marsaneko espetxetara, eta beste 2 Mureten daude. Baina, naiz eta gobernuak borondatea izan, emakumezko presoak ez dituzte hurbildu, horretarako azpiegiturarik ez dagoelako, Euskal Herriko gertuko espetxeetan. Badira aurrera pausuak, baina bai ikusten ari gara gobernu frantsesaren agendan ez dagoela presoen kaleratzea, Orain ikusten ari gara zenolako zailtasunak dituzten presoek baldintzapeko askatasuna eskuratzeko, Hor daukagu adibide lazgarri bat, 3 presoren egoera, 31 urte beteta dituztenak, orain dela gutxi Xistore Aranbururi onartu zioten nolabait baldintzapeko askatasuna, baina 18 hilabete pasa behar dituena etxean preso, eta Jakes Esnal eta Jonke Paparoteen kasuan 30 urte espetxean pasata ere oraindik sistematikoki ukatu izan zaizkie baldintzapeko askatasunak, Beste presoen kasuan ere lurralde debekua dela edo baldintzapeko askatasunak orain arte egin direnak ukatuak izan dira, Estatu espainolari begira 185 preso ditugu kolektiboan, eta lehen aipatu duan moduan, argazkia aldatu da erabat, lehenengo graduan zeuden iaia denak, eta oso urrunduak, Andaluzian, Levanten edo Galiziako kartzeletan gehienak, gaur egun gobernuak daraman martxa horretan, markatu duten ritmo horretan, laster denak egongo dira Euskal Herriko espetxetan edo inguruko espetxetan, eta 2. graduan. Argazkia osatzeko esan behar dugu ere, lehen Rufik aipatu du, Europako legedia zelan bihurritu zuen Estatu Espainolak, Gobernu Espainolak, eta beste Europar Batasuneko beste estatuetan betetako zigorrak nola batu beharko ziren Espainiako zigorrekin, Estatu Espainolak asmatu zuen, eraiki zuen trikimailu bat, bereziki euskal preso politikoei aplikatzeko eta Frantzian betetako kondenak ez kontatzeko, eta egindako transposizio horrek 50 kideri eragiten die, 11 kide transposizio horrek eragiten dien, 11 kide gaur egun aske egon beharko lukete kalean, eta beste kide hoientzat zigorrak asko laburtuko lirateke, Argazkia osatzeko hori esan behar dugu, hemen kondenak luzatu izan zaizkiela legalki eta alegalki euskal preso politikoei, zirriketu legalak bilatzen, denok daukagu gogoan parot doktrina edo orain Europako legedi horren transposizioa, baina baita ere hitz egin behar dugu preso politikoei legedi ordinarioak eskaintzen dizkien erredentzioak edo irtera baimenak eta baldintzapeko askatasuna ez zaizkiela aplikatzen ari eta kondenak luzatzen ari zaizkiela erabaki politiko irmo bateatik. Argazki horretan, bazen presoen kasuan, lehen gradua eta isolamendua. Ziren horre 2 elementu garrantzitsu, besta aspaldikoa, isolamenduan, une honetan ez dago presorik, hor bada aurrera pauso bat.
Bai, lehen aipatu duguna, politika kriminala humanizatzen edo, hasi direla. Berez, lehengo graduan egotea regimen itxiena dana, Espainiako klasifikazio, espetxe politikaen klasifikazio horretan regimen itxia da, eta horrek bide penitentziarioa errekorritzeko aukerarik ez du ematen, eta denak sistematikoki lehengo graduan sailkatuak izan dira, eta badaude kide askok kondena osoa bukatu dutena lehengo graduan, eta isolamenduan. Berez, lehengo graduan egoteak ez dakar isolamendua da zigor bat, eta epe konkretu bat, zehatz bat mantendu behar dan, eta arrazoinatua, sistematikoki aplikatu aldana, baina badaude kide asko isolamenduan urteak eta hamarkadak pasa dituztenak. Gogoratu behar du ere Nazio Batuetako torturaren aurkako batzordeak gomendatzen duela 15 eguneko isolamendua baino gehiagoko ez izatea, bestela torturatzat hartzen dute. Eta egoera kriminal horretan jende asko egon da. Azkenengo hilabetetan ikusi dugu, bai Huelva, Sevilla, Puerto, Estremera, Soto, hor isolamenduko ereduak izan diren espetxeak, nola kideak atera dituzten isolamendutik, baina da berez arrazoizko egoera bat eta egoera horrekin bukatu behar zalako. Arrazoizko egoera, legea bihurritzen, aipatu duzu eta aipatu dugu, kolektiboak egindako hausnarketaren ardatz nagusitako bat, legeak eskaintzen duten aukerak behintzat baliatzea izan dela. Rufi, zuen ustez, zer aukera ireki ditu bideo hori jorratzeak azken urtetan kolektibotik garatu den bideo hori jorratzeak? Bueno, lehenik esan berko genuke bide juridikoen, bide legalen erabilpena Euskal Preso Politikoen kolektiboaren eskutik ez dela oraingo kontua. Hori betidanik presoek beren eskubideen defensarako erabili izan dituzte bide juridikoak. Eta duela urteak jakina, duela bi hamarkada eta gehiago ere bai, Euskal Preso Politikoek hainbat eta hainbat dozenaka kasu irabazitu zituzten orduko lurralde epaitegietan, espetxe zaintza, lurraldetako espetxe zaintzetan. Egoera horren aurrean gobernuak erabaki bat hartu zuen, eta hartu zuen erabakia izan zen, nolabait Euskal Preso Politikoei bide juridikoen garapena istea, itotzea, esitzea, eta horretarako zer egin zuten, lurraldetako espetxe zaintzak ezabatu Euskal Preso Politikoentzat, eta Zutegi Nazionalean zaintza zentrala eta epaile bakar bat eratu ez. Eta geroztik, urtetan, eta oraindik, kriterio irizpide politikoz eta erabaki politikoak hartzeko eratutako zer horrek, epaitegi zentral horrek, segitzen du salbuespeneko politikak babesten eta garatzen, ezta. Errealidade hori aurrez aurre daukagun errealidade bada. Euskal Preso Politikoen kolektiboa hori nolabait amiltzen, hori zartatzen, alegintzen ari da urte hauetan. Nik esango nuke, daraman Euskal Preso Politikoen kolektiboa, bide juridikoak daraman lan hori emaitzak ematen ari dela. Batetik emaitza bat eman du Euskal Herrira begira, bide horrek ahalbideratu duelako eragile sozial, politiko, sindikal, alegia Euskal Herriko eragile zabalarekin elkartze bat, harremantze bat, bide hori egite aldera, ezta. Bestetik, bide hori jorratzeak agerian zer utzi du? Agerian utzi du zer nolako politika arbitrarioak aplikatzen zaizkien presoi. Alegia, Euskal Preso Politikoak bide legalak erabiltzen hasi direnean, agerian geratu da jendartearen aurrean, jendartearen begietan, zer nolako politikak aplikatzu diren, beste, lehenengo graduarekin adibidez, era sistematiko batean aplikatu zaien ez beraz, bide juridiko horretan sartzeak hori ere agerian utzi dute. Hirugarrenik, esango nuke, bide horri ekiteak, bide horren garapenak, demostratu duela, baitere eta demostratzen ari dela,
bide horrek duen balioa. Frogatzen ari da bide horren balioa. Hau da, Euskal Preso Politikoen kolektiboko zenbait kidek hasieratik bukarainoko bidea egin dute, bide juridikoa egin dute, hasi ziren baimenekin, pasa ziren 3. gradura eta atera dira baldintzapeko askatasunean. Beraz, horretarako ere balio izan du. Beraz, 3 gauzetarako balio izan du. Euskal gizartearekin, eragiletzarekin elkartzeko, agerian uzteko aplikatzen diren bitarteko eta arbitrariedade guztiak, eta baita ere frogatzeko bide baliagarria dela. Eta Oiana, eta horrek eragin du oztopo berriak agertzea bidean, edo bide hori zango trabatzeko mugimendurik edo eragin du? Bai. Kolektiboa bide penitentziarioa ibiltzea, eskatzen zieten hoiek, kolektiboari, hasi direnean bide hori egiten, ikusten ari gara zenolako oztopoak jartzen hasi diren, ez? Zuzenean, espetxetako tratamendu batzordeak eta ekipo tekniko batzuek, ez? Hoiek dira normalean presoarekin harreman estuena edo segimendu estuena egiten dutenak eta proposatzen dituztenak irtera baimenak, gradu aldaketa, destino aldaketa, eta hoiek ikusten ari gara espetxe batzuetan gerrak ordenadetan eta aurreko enfrentamendu ziklo batean, eskema batean segitzen dutela, ez? Eta presoei berez dagozkien baldintzak betetzen dituztelako, ez dalako opari bat edo ez dagozkien zera bat. Baldintzak betetzen dituztelako junta horiek, tratamendu batzorde horiek ez dituzte proposatzen edo inkluso batzutan kontrako iritzia ematen dute, baina tratamendu eta ekipo tekniko ez gain topatzen ari gara, edo presoak topatzen ari dira oztopoak ere fiskaltza eta espetxe zaintzako epaitegi zentralarekin, ez? Ikusi dugu espetxe administrazioak presoei redentzioak edo gradu aldaketa edo irtera baimena onartu dieten batzuetan, nola fiskaltzak jarri duen helegitea eta espetxe zaintzako epaileak fiskalari arrazoia eman dion eta berez presoari dagozkion hoiek redentzioak edo dena delakoa ukatuak izan diren, ez? Eta azkenik ikusten ari gara ere beste oztopo bat Audientzia Nazionaleko zigor aretoan, ez? Areto horretara heltzen diren auzi guztiak atzera botatzen dituzte eta, nolabait esan dezakegu, estatu sakona honetan ere, eremu honetan ere, doktrina berri bat ezarri nahian dabilela. Hoiek oztopo berriak, fruitu berriak ere eman ditzake, aipatu ditu Rufik orain arte, aurrera eragin duten aurrera pauso horiek edo, Oiana, zure ustez zer frutu gehiago eman ditzake bide horrek edo eman marko lituzke? Berez, legedi ordinarioak eraman beharko lituzke preso gehienak etxeko atariraino. Baina hemen gertatzen ari dana da salbuespen legedi bat eta salbuespenezko praktika bat aplikatzen zaiela presoei eta bide hori ibiltzea ezintzen zaiela, ez? Ulertzen dugu ere haietetik eta erakundeak egindako armagabetze eta desagerpenarekin herri honetan ziklo berri bat zabaldu dela, ez? Eta espetxe politika horri egokitu behar zaiola. Pentsa ezina da aspaldiko inertziak segitzea, ez? Eta espetxe politika gerra posizio batean erabiltzea, ez? Edo gerra posizio batzuetatik erabiltzea. Orduan ikusten duguna da legedia egokitu behar dela egoera berriari eta presoei aplikatzen dizkieten lehen aipatutako salbuespen legedia, baina praktika ere desagertu behar direla, ez? Inertzia horiekin bukatu behar dugu bai. Presoak eman barreko bidearen inguruan edo beste eragile politiko batzuetatik, Rufi, esaten da, bai urratsa bai, baina gehiago eman beharko lituzketela, barkamena ere eskatu beharko luketela, urrats gehiago eman beharko lituzke kolektiboak? Euskal preso politikoen kolektiboak zela,
egin zuen gogoeta bat, egin zuen gogoeta sakon bat, konfrontazio armatuaren garaian eragindako minaz, eragindako kalteaz, plazaratu zuen, EPPK horren agiria, adirazpena, plazaratu zuen Euskal Herriko jendartearen aurrean, plazaratu zuen biktimen aurrean, eta plazaratu zuen baitaren nazioarteko komunitatearen aurrean. Eta horrezaz gain, Euskal preso bakoitzak, edo Euskal preso politikoen kolektiboko preso gehienek, eginatu deia eta idazki bat. Idazki horretan, idazkia administrazio penitenziarioari edo espetxe administrazioan aurkeztua izan dena, ekimen propioz egindakoa, preso bakoitzak eta ez baldintzarik honenetan gainera egindako adierazpena izan da, eta adierazpen horretan argiki adierazten da, bide politiko eta demokratikoen aldeko apustu egiten dela, argiki adierazten da eragindako minaz aitortza egiten dela, eta berean adierazten da biktimen sufrimenduarekiko empatia. Beraz, Euskal preso politikoek urratsoia denak egina dituzte. Eta egina dituzte jarrera eraikitzaileaz, eta egina dituzte zintzotasun osoz. Beraz, zentzu horretan adierazpen horiek, alegia adierazpen kolektibo hori eta adierazpen pertsonalizatu horiek badute sakonera politikoa eta badute sakonera etikoa. Zeren eta berriro diot, presoek esana dutelako eta adierazia dutelako espreski garai batean eragitako bideak albo batera uzte dituztela, soilik bide politiko eta demokratikoen aldeko apustu egiten dutela prozesu independentistarekin aurrera egiteko, eragindako mina aitortzen dute eta biktimen sufrimendorikiko empatia adierazten dute. Beraz, horrek ematen du presoek jada egina duten adierazpenaren dimensio politikoa eta dimensio etikoa. Egoera horren edo argazki horren aurrean, egia da, etengabea direla, eskaera berriak eta baina galdera egin behar duguna da zer erantzuten dioten eskara horiek, eta zertarako diren eskara horiek, ezta. Eta zalantzarik ez dago eskara horien atzean badagola interes politiko makur bat. Alegia, lehen aipatu dudan, irabazle galtzaileen eskema horren baitako jokabide bat besterik ez da eskaeretan etengabeko eskaera horien politikakin aritzea. Hau da, irabaltze eta galtzailearen eskema horretan, alde bat, birrindu, alde bat, makurrarazi nahi duen estrategia bat azken finean, ezta. Eta gauza jakina da, pausoak ematera behartzen denean, hori baino gehiago ez dela lortzen. Alegia, hori baino gehiago ez da lortzen, pausoiek ematera behartzen dena, eta pausoiek derrigorrez egitera behartu denaren aurrean, lekuko den jendartearen aurrean. Alegia, gauzak egitera behartu deteke, baina gauzak egitera behartzeak ez daukale legitimotasunik. Ale gutxiago, behartzera, zerbait egitera behartzen denean, eta jendartearen aurrean horren lekuko denean. Aipatzen den beste elementu bat honi lotuta behin eta berriz ere bada argitu gabeko etak eragindako heriotzak, hori ere mahai gainean jarri da, behin baino gehiagotan. Bai, aipatu izan da, horretaz lehenik eta behin aipatu beharko genukena da, herri honetan biolentzia mota ezberdinak egon direla, biolentzia mota ezberdin horiek eragin dituztela kalte asko, hildako asko, eta lehenik eta behin egin beharko genukena da errealitate oso hori, edo errealitate oso horretaz jabetu. Iritzi publikoan etengabea da, etarekiko egiten den nolabiteko aipamena, ez? Etari dagozkion nonbait argitu gabeko kasuaren aipamena egiten da. Baina ez dira horiek bakarrak Euskal Herrian argitzeke daudenak. Kasu asko daude, estatuek bultzatutako indar parapolizialek eragindakoak, indar poliziale beraiek ere eragindakoak hor daude, zer esan milaka torturatuen kasuan. Beraz, errealitateari osotasun horretatik begiratu beharko genioke. Eta bestetik egin beharko genuke beste galdera bat, eta da,
Eta etaren argitu gabeko kasuetaz halako eskaerak egiten direnean, benetan zer dagoen horren atzean. Alegia zer bilatzen den. Bilatzen da, benetan, biktimekiko erreparaziorako egiaren aitortza, edo bilatzen dena da mendekua. Alegia, bilatzen da egia, edo bilatzen dena da prozedura judizial berriak eraikitzea, eta Euskal Herrian, sektore edo segmento sozial zehatz bati, beste hamarkadetako sufrikario bat eranstea, ezta. Adierazle ezberdinek, adierazle Estatu Espainiarrei begirako adierazle politikoek, adierazle juridikoek, adierazle mediatikoek, esaten digutena da, bide represiboaren apostua dagoela, planteamendu hau egiten denean, ezta. Eta guk Ezker Abertzaletik horren aurrean, uste dugu oso ez bestelako politika bat eraman beharko litzatekela. Eraman beharko genukena izango litzateke politika benetan eraikitzaile bat. Eta politika eraikitzaile batek zer esan nahi du? Politika eraikitzaile batek esan nahi du euskal jendartea ezin dugula kateatu iraganari. Ezin dugula kateatu eta zauri berriak iriki iraganean gertatutakoaren bueltan. Baizik eta aurrera begira beste esparru bat iriki behar dela. Eta beste esparru irikitzeko jakina urrats eraikitzaileak eman behar dira. Zentzorretan Ezker Abertzalea prest legoke. Herri honetan gertatu den guztiaz mintzatzeko. Baina Ezker Abertzalea bakarrik ezin da mintzatu horretaz. Mintzatu behar du beste askorekin. Eta mintzatzeko baldintzak jarri beharko genituzke, baldintzak adostu beharko genituzke. Eta horretarako nazioartean erabili dira bitartekoak. Zergatik ez dugu abian jartzen egiaren batzorde bat Euskal Herrian? Baina egiaren batzorde bat zeinean parte hartuko luketen, eremu ezberdinak. Eremu ezberdine horietan, Ezker Abertzaleak, baina baita beste biolentziak sustatu dituztenak, lagundu dituztenak, babestu dituztenak, guztiak. Helburu batekin. Eta da, herri honi beste aukera bat emateko, beste irtenbide bat emateko, iraganari kateatuta ez segitzeko. Eta zentzu horretan, mundu mailan egiaren batzordearekin egin diren urratsak hor daude, eta gurera ekarri ditzazkegu, gurera egokitu ditzazkegu. Eta egiaren batzorde bat Euskal Herrian eratzeak zalantzarik ez. Gatazkaren zioai eta gatazkaren ondorioi era integral batean erantzunaz, ekarpen kualitatibo bat egingo lioke zalantzarik gabe, elkarbizitza demokratikorako herri honetan iriki behar den esparru berrira. Bueno, aurrera begira esan du Rufik, eta aurrera begira jarriko gara Oiana, azken asteetan, pixkanak ari gara, edo handitzen ari da, euskal preso politikorik gabe geratzen ari den espetxe kopurua, izen zerrenda horretan gero eta espetxe gehiago dira, itxuraz historiara pasako diren izenak. Epe motz edo ertain batean zerrenda hori erabateko izango da, alegia espetxeak erabat ustuko dira, euskal preso politikoz behintzat, zuen ustez? Hori da helburua, ez. Ezagit, baina herri honetan basakeriaren eta eskubideen urraketaren ikurrak izan diren espetxe batzuk, ez, Huelva, Córdoba, Laster, Puerto, Badajoz, preso politiko sustutzen ari dira, baina ez kaleratzen ari direlako, baizik eta Euskal Herriratzen edo gertuko kartzeletara eramaten ari direlako. Helburua hori da, espetxe guztiak euskal militantez ustutzea. Eta horretarako planteatzen duena kolektiboak da bereziki legedi penitentziarioa errekorritzen ustea eta legedi penitentziarioa arrunta ordinarioa aplikatzea eurei ere, ez? Urteetan salbuespen legedi hori altxatu eta legedi arrunta aplikatzea. Hori kontutan hartuta, gaur egun Estatu Espainolean dauden 185 presoetatik 168, bat 6 kalea zapaltzen egon beharko lirateke. Irtera baimenak egiten zigorraren laurdena beteta dutelako, eta hori da
espetxeetako kodeak esartzen duen baldintza. Gehi bigarren graduan egotea, eta bai. Hoietatik, 168 hoietatik, 134 barkatu, hirugarren graduan egon beharko lirateke, kondenaren erdia beteta dutelako. Eta hoietatik ere, 73 askatasun, baldintzapeko askatasunean egon beharko liratezke. Kondenaren 3 laurdenak beteta dituztelako. Hau da, gaur egun, gehiengo batek kalea zapaldu beharko luke. Kalean egon beharko litzateke irtera baimenak egiten eta baldintzapeko askatasunerako bide horretan, askartzen. Baina urteetan aplikatu zaien salbuespen praktika horrek ezin du egiten die hori, ez? Horretaz gain, aurrera begira, konstientea gara, legedi penitentziario arruntak jende askorako ez duela balioko zentzuzko epe batean, kartzeletatik ateratzeko, eta lehen aipatu dugun norabide horretan, bizikidetza demokratiko eszenario bat erdiesteko herri honetan pentsaezina da oraindik espetxeetan jendeak hamarkadak eta hamarkadak aurretik izatea, ez? Kondena luzeak bete behar dituztenentzako, lehen Rufia apuntatu duen ildotik, ulertzen dugu egoera berrira egokitu behar zaiola espetxe politika eta nazioartean erabiltzen diren eskemak justizia transizionalean ezurmamitzen direnak, eta kondena luzeak dituzten kideentzako nolabait eskarzelazio aurreratuak ahalbidetzeko borondatea egon beharko litzatekela eta eskema hori gauzatu egin behar dugula, ez? Eta nola ez, jada, eraiki duten arkitektura hori eta euskal preso politikoei kondenak lusatzeko legedi bihurrikeri horiek bertan bera ustea, gobernu espainolak dauka ardura zuzena eta eraiki zuen moduan deseraiki beharko du. Eta Europako legediak agintzen duena bete eta estatu frantsesean betetako zigorrak estatu espainoleko zigorrekin batu ezkero, jende hori ere kalean egongo litzateke, ez? Edo zigorrak asko murriztu, edo bigarren, hirugarren eta baldintzapeko askatasunaren bide horretan, bide asko handia egina izatea, ez? Alegia, legea eskuan, gaur egun EPPK-aren parte diren horien denak ez, baina gehiengo handi bat, behintzat, kalea modu batera edo bestera zapaltzeko moduan egongo litzateke? 168 kide kalea zapaltzen egongo lirateke. Eta gero ja, bete duten zigorraren proportzaren arabera modu batera edo bestela? Lege ordinarioak diona da, kalea zapaltzen hasteko kunplimenduaren etapak, ez? Hori da baloratzen duena. Hori da guk errespetatzeko eskatzen duguna. Zigorraren laurdena beteta duenari egokitzen zaio irtera baimenetan ateratzea, zigorraren erdia beteta duenari egokitzen zaio 3. gradua, eta zigorraren 3 laurdenak beteta dituztenei egokitzen zaie baldintzapeko askatasuna. Rufi, humanizazio politika edo, ez aipatu duzu biok behin gehiagotan, ez da nahikoa, esaten ari zarete, ez dela nahikoa egoera hobetzearekin edo arintzearekin, hortik arago joan behar dela. Bai, hala da. Kontuan izan behar dugu, 3 hamarkada da, baina gehiago, kasik 4 hamarkadaz, euskal preso politikoekiko zer nolako politikak aplikatu diren, ezta? Eta aplikatu diren politiko horiek, salbuspeneko politiko horien eraginez, iritsi garen egorara. Alegia, badago estrategia bat, Estatu Espainiaren aldetikan, euskal preso politikoen errealitatea betikotzeko. Eta betikotze estrategia horrek ekarri gaitu gaur egungo egoerara, era krudel eta era ez gizatiar baten eskutik, ez da, eta legediaren bidez. Jakina, eta hemen aipatu dugu, eta Oianak ere esan du, ez, hamarkada luzetako krudelkeriazko eszenatoki edo eta ziklo horretatik, kasik kolpez, bat batean, oso epe laburrean, ari gara beste eszenatoki batean sartzen, ez, eta da, nolabait
presoen egoeraren humanizazioan, ezta? Eta pentsa zer nolako lorpena den hori, baina aztertu behar dugu, zer nolako irakurketa egin behar den gaur 2021 batean horretaz mintzatzen ari garela, ezta? Eta batez ere aurretik hamarkada horietan denetan presoek bizitu duten egoera inhumano hori, ezta? Eta behin sartu garenik nolabait bigarrengo ziklo horretan, dudarik ez dago denborak deitzen gaitu hirugarren zikloan urratsak egitera. Eta iritsi garen egoerara, momentu honetan iritsi garen egoerara, urren urratsa da presoen kaleratzeari ekitea. Aipatu dugu momentu honetan zer nolako egoeran dauden presoak, orain artean ukatu zaizkien eskubide batzuk agerian zauden eta agerian jarri dira, urrunketarena, preso gaixoena eta bar, orain, Oianak esan duen neurrian, indar biziz jarri behar ditugu beste ukazio batzuk edo beste nolabait eskubide batzuk ukatzen zaizkien eskubideak. Eta horiek dira, beteta duten denboraren arabera dagozkien eskubideak ukatzen segitzen du Estatu Espainiarrak euskal preso politikoi. Eta hori izango da, aurrera begira irabazi beharko dugun borroka. Oiana, noski, egoera hobetzearen aldeko adostasunak Euskal Herrian agerikoa da, ia erabatekoak izan direla, presoen baldintzak hobetzearen aldekoak. Uste duzue askatasun bide hau orain planteatzen ari zareten aske geratzearen aldeko aldarri horrek ere jaso alduela alako gehiengoen babes zabal bat? Egia da, orain arte presoen eskubideen inguruan adostasun eta akordioa anitzak lortu izan direla herri honetan. Eta egia da ere oso egoera lasgarri hori gainditzeko urgentzia zegoela. Eta bai urrunketarekin, preso gaixoen eremuan, eta baina ez daukagu dudarik, bizikidetza demokratikoa hitz egiten dugunean eta euskal jendarteak hainbestetan aldarrikatu duen, eszenatoki berri bat eta ziklo bat ixtearen beharraz hitz egiten dugunean, preso politikorik gabeko eszenatokia sari gara, eta orduan ulertzen dugu euskal gizartean badagoela borondatea eta badagoela heldutasun nahikoa adostasun eta akordio berriak lortzeko, eta norabide horretan espetxeak ustutzeko bide hori urratzen segituko dugu. Eskerrik asko, gaur sortuk presoen auziaz duen iritzia edo irizpideak ezagutu nahi genituen, ez dakit zerbait garrantzitsua geratu den esateke, tartetxoa hauz, badago denbora zondo ibili gara eta gehitzeko hori baldin baduzu, bestela ez dago gitu berrik. Igual soilik azpimarratzearren, kolektiboak azkenengo hamarkadetan jarri dituen lehentasunak urrunketarekin bukatzea, preso gaixoen kaleratzea, lehenengo graduaren aplikazio sistematikoarekin bukatzea, eta gauza batzuk bere horretan mantentzen baldin badira ere, hemendik aurrera kolektiboak lehentasunak beste nonbait jarri ditu, eta da Rufik aipatu duen ere horretan, betetako zigorraren araberako eskubideak eta pausuak eskuratzea, zigorraren laurdena, zigorraren erdia eta zigorraren 3 laurdenak. Eta horrekin gehienak kalean egongo lirateke, edo etxerako bidean. Referentzia ziur garrantzitsua, hurrengo hilabetetan kontuan hartu beharko duguna. Iste aldera, gogoratuko dugu mobilizazio deialdia egin duela sortuk, Rufi, asteburu honetarako? Egia, asteburu honetarako 4 mobilizazioa deitua daude, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean. Sortuk, nahiz eta bizi dugun egoera konplejoa, deno dakiguna, aurrez aurre izan, mobilizazio horiek mantentzea erabaki du, baina dei egiten dugu arduraz jokatzera, mobilizazio horietan bete behar diren neurri guztiak era zorrotz batetan, era zurrun batetan betetzera dei egiten dugu, bertan parte hartuko duten guztioi, noski animatzen dugu jendea parte hartzera, baina animatzen dugu jendea parte hartzera arduraz eta bete behar diren neurri guztiak betez.
Eskerrik asko, 2 minutu 8etarako, zuzenean eta ordu betetik pasagabe, beraz denboraz egin dugu, eskerrik asko bai hemen egon zaretenei, bai telematikoki jarraitu duzuenei, eta ondo izan, aio.